Gaur ere inbarko dugu, egunen behin hori. Kontua da, hurrengo astean ere bikoetan urta direla. Eta pentsatu nun babira, landetxeko asteburu hori lortzen bali maet, bitxori tiro bakarrean, Ni, bai, ondo, beti nahiko aurrean ibiltzen naiz, Bai. Baina alare ni duten gonbidatu finalera, Bira gozat esango dizut, nork eta zeren arabera aukeratzen dituzte finalistak. Fartxa hutsa da. Bai. Ni ingenierioa naiz badakizu, Eta hori azkenan abaitzen da, bida nire gomaika taldetan eta denetan beti lehenengo galitzen naiz. Bueno, familiakoan izan ezik. Osabarra monek irabazten dula beti, nik ez dut ulertzen. Ez dauka ez da DBH-erik. Eta 30 segundutan 10-etik 10 egiten dituztenak, horiek zer? Bira nik ja denetarik entzun dut, Batzuk bikoteka egiten dituzte, beste batzuk sarean bilatzen dituzte erantzunak. Eta trikimailu hori mugikorreko datuak kentzen bali dituzu temporizadora gelitzen dela, ni ezin jorekin fiatzen, ja, jarri barko gea? Joder, hasi gera, zenbaki erromatarrak. Baina norbaitiak ze kristotarako balio duen gaur egun zenbaki erromatarra jakitea, mendeak izenatzeko bakarrik erabiltzen da, eta? Faltatzena, oren aritmetika, denetik tokatzen zait, zenbat iruki berde dauden kontatzea izan ezik. Benetan, Eurovision 2004, baina hau, aplikazio hauetan euskal komunitatearentzat. Seguro? Nun jaio zen Resurrekzion Maria Azku euskaltzaina? Berroztegi eta herria, eta ni zer dakit? Joder, beti berdina gertatzen zait, tio. Partida bidaltzen ari denean, konexioak utxe egiten dit, eta gero 5 segundo gehiago kontabilizatzen dizkit. Begira. Bazkenaren izain gaizki gelitu, Laugarrena noa sailkapen orokorrean. Kago en la Rusia, Osaba Ramon horreti daukat!